nahi duzun doinu eta neurrian bi bertso osatzeko, zure gaia hauxe da. Izpilu aurrean zaudela, ilea erortzen hasi zaizula ohartu zara. Gogoratzen naiz aspaldi baten, Kriston melena nuena, baina entradak azaldu dira, adinaren ondorena. Adierazten dit aurrera doa, bizitza ontako trena, hilea gutxi geratu arren, zertan izango dut pena. Zeren da buru barrukoa da, zinez axola duena. Zeren da buru barrukoa da, zinez axola duena. Begira hori, ze kalbo dagon, esanaz dabil jentea. Alata guztiz izan naiteke, persona elegantea. Burmuin barruan dagoena da, benetan importantea. Beti izan naiz tipo abila eta inteligentea. Laster batean azalduko dut nire buru brillantea. Laster batean azalduko dut nire buru brillantea.